Pentsatzen jarrita, badira beti bikoteka ezagutu ditugun pertsonaiak. Tom eta Jerry, Pantxoa eta Peio, Alaitz eta Maider, Egaña eta Lizaso edo Mari Cruz eta Mari Carmen Atxuak. Inork esango al luke ziurtasun osoz zein zen bat eta zein bestea bikoteotan. Munduan ere badira bikoteka ezagutu ditugun lekuak. Trinidad eta Tobago irlak, Antigua eta Barbuda, Azkoitia eta Azpeitia, edo Zumarraga Urretxu, edo Urretxu, Zumarraga inor haserretu ez dadin, baina aizue, non nago orain? Zumarragan edo Urretxun, eh? Zumarragan edo Urretxun, Zumarragan edo Urretxun. Eta nolakoak dira bi herri hauen arteko harremana? Bi gazte maiteminduena bezain gozoa? Ala haserretuta dauden eta elkarri bizkarra ematen dioten bizilagunena bezalakoa? Berdin janzten al dira bietan? Otordu berak egiten al dituzte? Eta hitz egin? Euskararen egoera berdina al da bietan? Erronka eta nahi berdinak al dituzte? Ba horixe bera argitzen saiatuko gara gaur. Baina aurrena, jakin dezagun zeo zer gehiago bi herri hauen inguruan. Ea, Urretxu, Zumarraga, aurkeztu zuen burua. Bueno, a ber, Urretxu Goierrin dago, eh? Irimo eta Zazpi mendin arten. Aizu, eta Zumarraga non dago ba? Gainera gu zertxo bai goixago gare, eh? Eta zuek baino biztanle gehiago ditugu. 10.000 inguru. Ah, bueno, ba, gu 7.000 gea, baina ez diazu ukatuko pertsonaia historiko garrantzitsuenak alde hontakok diela. Bai, Iparragirre. Eta non dago baina tren estazioa? Zumarran? Ja, baina zumarragatarrak Zumarragatik atatzen zeatenen noa jute zeate? Jak, Urretxua. Aizu, eta urretxuarrak nola etortzen zeate baina? Zumarragara? Ja, egia esan, Zumarra. Tira ba! San Juanak eta Santa Anastasiak Urretxun, eta Santa Isabelak Zumarragan. Eta pakeak egiteko Santa Lutzi. Bueno. Garbi dago Urretxu eta Zumarraga desberdinak direla, baina antzekotasun handiak ere badituzte. Euskarari dagokionez ordea zein da egoera? Ba hori argitzen lagunduko digute Jesus Mari Alberdik eta Olatz Elustondok, beraiengana noa. If there was an artificial man, could he make a stand? If there was an artificial man, could he make a stand? Aizu, ba, zuengana nentorren, zuek dakizue, hemengo berri eta esango nolakoa da euskararen egoera Urretxun eta Zumarragan. Bai, beitu, ba, Urretxun, 60% inguru dira, euskaldunak, euskaraz, dakitenak. Eta beste 23% bat, ba, ia euskaldunak, hau da, behintzat, ulertzeko gaitasuna daukatenak. Eta Zumarragan? Bai, ba, Zumarragan 50% dira euskaldunak, eta 23a ulertu bai eta hitz batzuk egiteko gai dianak. Bataz beste Urretxu Zumarragan beraz herritarran erdik dira euskaldunak. Orain dela 30 urte baino 2300 euskaldun eta 1400 euskaldun gehiago dazkau. Eta ondorioz, ba, erdaldun elebakarrak, 5400 erdaldun elebakar gutxillo. Kontxo, ba, zeo zer. Bai. Eta bi herrien artean ba al dago alderik, ze batzuetan, kanpotik ikusita behintzat ematen du bat bestea baino euskaldunagoa dela edo. Bai, Urretxuk beti izan du herri euskaldunagoaren fama, ez da? Eta, bueno, logikoa ere bada, ze, Zumarragara, ba, 50. hamarkadako industrializazioarekin, ba, etorkin asko etorri zan, eh? Seguruenik, Gipuzkoan proportzionalki, etorkin gehien jaso zon, herria izango da, eh? Eta hori, ba, azkenen, nabaritu egiten da. Dana dala, bueno, erabilerari dagokionez esan behar, ba, hor ospital inguruko, auzoetan 9%ra jaitsi da erabilera, baina bi herrietako erdigunetan 25ean dabil, orduan, paretsu dabil. Eta erabilera aipatu duzula, nolakoa izan da erabileran izan den bilakaera? Ba, Urretxu Zumarragan 2001an nintzen euskeran erabileran lehen kalen neurketa, eta 22,7ko erabilera bat neurtu zen. Azkena berriz 2013ko azaroan indeu eta 23,4koa izan da erabilera hori. Gutxi gora behera berdintsua, ez? Bai, ikustean ez hori, ba, ezagutza handitzeak ez du ekarri neurri berian erabilera handitzia. Eta hutsuneak non somatzen dituzue? Ba, beira, bai eskolakin eta bai euskaltegiakin eta bai etxetik jaso duelako gaur egun herritar mordo bat dira euskeraz hitz egiteko gai. Baina askotan ezagutza hori kultur transmisio bat gabe eman da. Hori, euskaldun horiek ez dake inongo lotura afektiboikan euskerakin. Alegia ikasi dutela beste edozein hizkuntza balitz bezala, ez? Hoi da. Gure erronka ere horixe da. Haur gazte heldu horiek euskeran hizkuntzan kontzientzia hartu eta euskera maitatzen ikastia. Esan errez, esan duzu, baina hori nola lortzen? Bueno, nola lortzen dan? Orain arte ere saiatu gea, ekintza, jarduera erakargarriak antolatzen. Eta azken batean, hori da, hortan jarraitu behar dugu. Olatz, zu zer esan nahi duzu? Bai, horrekin batea guraso euskaldunak kontzientziatu nahi ditugu. Haur eta gazteen eredu dialako azken batez. Eta bai guk eta bai ondorengok euskeraz bizitzea nahi baldin badeu, koherentziz jokatu behar deulako. Azken batez bakoitzak, hausnarketa bat egin beharko guretzako euskera zer dan, ze hizkuntzetan bizi nahi den nik, nahi hori ba al dator nere jokabideakin, eta zeatikan jotze eta hainbeste erdera lagunen artean eta euskaldunen artean haunian. Lau ikastetxe ditugu bi herriotan, haur hezkuntza, lehen hezkuntza eta derrigorrezko bigarren hezkuntza ematen dituztenak. Gainzuri ikastetxe publikoa, La Salle Legazpi ikastetxea, Urretxu Zumarraga ikastola eta Jose Mari Iparragirre institutua. Eta horiez gain, Ugle lanbide eskola ere badaukagu. Seguru zuetako gehienak hauetako batetik paseak zaretela edo bertan zaudetela oraindik ikasten. Ikastetxe hauek sekulako lana egin dute Urretxu eta Zumarragako haurrak eta gazteak euskalduntzen. Eta hori frogatzeko, D ereduak bi herri hauetako 3 eta 16 urte bitarteko irakaskuntzan izan duen garapena ikusi besterik ez dago. Aizu, 100 gazte behar ditut, euskarak irakaskuntzan Zumarragan eta Urretxun izan duen bilakaera azaltzeko lagunduko al diazue? Ea ba, elkartu zaitezte hor, bai, marren artean. Ondo, aizue, ba al dakizue 1971an zenbatek ikasten zuen euskaraz Urretxun eta Zumarragan? Ez. Ez mugitu, inork ez zuen euskaraz ikasten. 0%. 1981an, euskaraz ikasten zutenak 23% ziren. Pasa 23 bestaldea. 2001an, kopuru hau 70%-ra iritsi zen. Eta gaur egun, ba al dakizue zenbatek ikasten duzuen euskaraz Urretxun eta Zumarragan? Ea, hasi pasatzen beste aldea. Zu ere bai. Denek ikasten duzu euskaraz. 100%. Zorionak beraz, eta mila esker zuen laguntzarengatik. Agur! Aulkirik ez dagoela? Lasai, berehalaxe konponduko dugu. Hiru ikastetxetako ordezkariak bildu zarete hemen, Iñaki esaiguzu, zer lortu du eskolak Urretxun eta Zumarragan? Hombre, nik uste dut eskolak asko lortu dula, lan asko egin du, eta argi esan behar da baita ere, adin batetik beherakoek, ezagutza badutela eta erreztasun handiago edo gutxiagorekin erabiltzeko ere gai badirela. Baita ere nik uste dut ekarri duena da prestigioa eman diola eskolak euskerari, Leheno garai batean, sukalde giroan edo kale giroan bakarrik erabiltzen zen, eta orain administrazioan eta toki garrantzitsuetan ere, euskera erabiltzeko ere parada ere badaukagula. Baina nik uste dut gizarteak eta eskolak, erronka garrantzitsu bat daukagu, eta hori erabilera dago. Erabilera da orduan daukagun erronkarik nagusiena, Begoña? Ez bakarra, gure umeak eskolan ikasi dute euskera, baina errekurtsoak falta dituzte. Batez ere, beraiek kalera joaten direnean, lagun artean daudenean, erabiltzeko. Jolasetan, ligatzerakoan... Euskera informala, ez? Bai. Hola. Haur askok etxetik ez dute euskerarik. Eta beraien sentimentua euskerarekiko oso xamarra da. Beste batzuk aldiz, Euskera badute etxean, baina dituzten erreferenteak askotan gaztelaniara errez pasatzen dira. Eta orduan beraiek ere ohitura horiek hartzen dituzte. Askotan pentsatu izan dugu eskolak kalea euskaldunduko zuela. Baina hori ez da horrela gertatu. Eta horrek neurri handi batean esan nahi du eskola ezinbestekoa dela, baina eskola ez dela nahikoa, ez, Arantxa? Pentsa, gure ikasleek esna dauden orduen erdie baino gehiago eskolatik kanpo pasatzen dute. Eta hor beste interakzio bat izaten dute, giro lasaiago izaten dute eskolako arauetatik kanpo. Horren ondorioa garbia da, eskolaz kanpoko eremua zaindu beharra daukagu. Eta batez ere guraso euskaldunak, euskera transmititzeko gai diren guraso euskaldun horiek ere. Etxean ama hizkuntza transmititu dezaten. Ama hizkuntza da lotura afektiboa sortzen duena. Eta lotura afektibo horrek, azken batean lortzen du hizkuntzarekiko fideltasuna. Zuek, ba, hau entzun da, kalera nijoa galdetzera bertakoei, ea etxean ze hizkuntza erabiltzen duten. Zuek segi berriketan, ni lanean noa eta. Ondo da, gero arte. Gero arte ba. Agur. Mira, ari gara galdetzen ea, ze mailatan erabiltzen duzuen euskara etxean edo. Etxean, egun osoan. Bai. Etxetik jasotako hizkuntza horixe da, gurasoek hori erakutsi ziguten, eta guk ere 100% dudarik gabe geure hizkuntza dalako. Eta zuek etxean nola egiten duzue, ze hizkuntzatan? Ba, ni nere senarrekin erderaz, euskera ez daki, baino bueno, alabekin euskera saiatzen naiz egiten, eredua izateko. Ba, adibidez nire senarrak eta nire, lagunek eta hori euskaraz hitz egiten dut eta bueno, nik ahal dudan neurrian saiatzen naiz euskaraz hitz egiten. Eta bueno, ba, transmisioa egiteko, hori, umeekin batez ere. Etxen, aman etxen, erderaz, ze amak, bueno, aitak ez daki euskeraz asko, eta erderaz, baina gure arten, aman arten eta ahizpan arten euskeraz. Eta orain ba txikikin euskeraz. Eta inguruan norekin egiten duzu erderaz, norbaitekin egiten baduzu? Oso, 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 oso gutxi saiatzen naiz, 100% ezinezkoa da, baina saiatzen naiz 99% euskeraz egiten. ¿Y vosotros qué idioma utilizáis en casa? En casa, hablamos entre nosotros en portugués. Y luego, en el trabajo yo en castellano y el niño, en la escuela y con los colegas Vasco. En euskera. Ba, guk euskera erabiltzen dugu. Beti? Bai, beti. Etxen beti. Etxetik kanpo, ba, ahal dana. Eta txikitatik edo izan da aldaketarik horretan? Ez, ez txikitatik gure gurasoek euskeraz bakarrik egin dio. Hombre, etxetik irten orduko erdera zan nagusi, baina etxe barrun behintzen beti euskeraz. ¿Y vosotros sabéis algo de euskera? Pues unas palabras sueltas, pero poquita cosa. Por ejemplo? Eskerrik asko, agur, gero arte. Guk erderaz, gaztelaniaz. Eta zergatik hori edo? Ba, kanpokoak gara, eta nik euskera ikasi dut, euskaltegi batean. Oso ondo gainera. Bueno, oso ondo. Eta, bueno, ahal dudana egiten dut, baina, gizonarekin ez. Ikasi nuen umeekin, hitz egiteko eta bere etxeko, ikastolako lanak egiteko. Eta umeekin errezago egiten duzue helduekin baino? Bai, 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 errezagoa da. Bai, daukate pazientzia gehiago. Bai, eta lotsa gutxiago ematen dugu. Bai, euskera asko gustatzen zait. Eta ahal dudanean beti egiten dut euskeraz, hori bai. Ba, nik alabakin da euskaraz. Eta andreekin nola, ba, ahalegina egiten dik, euskaraz egiteko, baina ba. Normalean? Ez, normalean erderaz berakin. Los hijos entre ellos hablan el euskera y cuando se juntan los dos hermanos hablan en euskera. Incluso aunque estemos los padres delante, que nosotros no entendemos todo lo que hablan. Nosotros en nuestro caso en casa, entre la pareja, el castellano. Y con los niños pues intentamos hablarles algo en euskera, lo poco que sabemos, pues intentamos, de vez en cuando nos corrigen, sobre todo Iria, que es más mayor, pero bueno, intentamos, si podemos hablarles algo en euskera. Ikusten denez, bada zer hobetua etxeko erabileran. Baina hori nola lortu? Gai hauetan aditua eta aritua den Amaia Baldarengana joko dugu. Amaia, azken ikerketen arabera, badirudi etxeetako erabilera ez dela hainbeste aurreratu edo zer gertatu da hor? Familien kasuan gertatu da hor pixka bat, bueno, aldatu egin dela eredua, ez? Leheno familiak trinkoagoa ziran, Familia euskaldunak genituen alde batetik, orduan familia horietan euskeraz egiten zen, baina gero beste aldetik genituen familia erdaldunak, ez? Eta hor erderaz egiten zen nagusiki. Gaur egun ze gertatu da, pixka bat nahastu egin dela hori, mestizaje bat eman da, edo esan dezagun, eta orduan familia horiek mistoak dira, ez? Bata euskalduna da eta bestea erdalduna da. Orduan etxe horietan gertatu dana izan da, alde batetik ahulago sartu dala euskera, etxe horretan batek ez jakitian, erderaz egiten dalako, baina gero beste aldetik nik uste dut aukera handia ematen duela, etxe askotara sartu dalako euskera. Hizkuntzari dagokionez familia mota desberdina daude. Has gaitezen euskaldunetatik. Zer gertatzen da biek euskera dakiten familietan? Aldundian egin dugun ikerketa batean, jabetu gera, familia bikoteak euskaldunak izan arren, elkarren artean erderaz egiten dutela sarri. Eta seme-alabei euskeraz egitea erabaki zuten, eta hala egiten dute, eta gertatzen ari dana da, seme-alabak handitu ahala, 11 urteren bueltan edo, jabetzen dirala gurasoen artean erderaz egiten dutela. Orduan, claro, mahaiaren bueltan daudenean edo etxeko harremanetan, eurak ere izan nahi dute, elkarrizketa horietan parte hartu nahi dute. Ez, orduan gurasoekin erderaz hasten dira, gurasoak ere seme-alabekin erderaz hasten dira, eta hor esan dezakegu jarraipen katea edo, pixka bat eten egiten dela, ez? Eta gero beste aldetik dauzkagu beste familia batzuk, bere garaian eskolan euskeraz ikasi zutenak, baina ez dutela etxetik euskera jaso, eta gero eta gehiago, ez? Gainera horrelakoak. Bai, horrelakoak gero eta gehiago. Eta hor ikusi duguna da esfortzu handia egiten dutela seme-alabei euskeraz egitean, ze, pentsatu behar dugu eurek erderaz errezago egiten dutela, bizitza neurri handi batean erderaz egiten dutela, eta hala eta ere, apostu egin dutela seme-alabei euskeraz egiteko. Beste kasu batzuetan batek badaki, baina besteak ez daki edo gutxi daki, eta kasu askotan hauei zalantza sortzen zaie, ez? Dakigun apur hori erabili behar dugu, ona da, txarra da, zer egin behar dugu? Hori nik uste dut kontu zaharra dala, gure garaian ere gertatzen zan, aion-amona, gurasoek batzuk ez zekiten, eta hala eta ere, seme-alabei hitz batzuk beti esate zizkieten da. Horregatik ez dugu okerro ikasi euskeraz. Hori egitean, adierazten ari gera alde batetik, guretzako euskera garrantzitsua dala, balio bat duela, nahi dugula gure seme-alabek egitea, ez bakarrik ikastea, baizik eta gero, bizitza normalean ere erabiltzea, ez. Oye, Amaia, yo no sé euskera, mi pareja no sabe, ¿qué hacemos? Nik esango nuke lasai egoteko, lehenik eta behin lasai egoteko ze hor egoten dan kezka nagusia izaten da, nere ezin diot lagundu nere seme-alabari, bere ikasketa guztiak euskeraz egin behar ditu, eta nik ezin diot lagundu, ez? Nik esango nioke lasai egoteko. Ikas prozesua ondo eramaten dutela, hori bai, komeni da, babestea, laguntzea, eta topatzea beraiek ere, arlo formala igual gehiago lantzen da eskoletan, eta eskolatik kanpo, kalean, ikasten dute beste hizkuntza bizi hori. Orduan nik uste dut sendotu egin behar dela eta familiei dagokiela, pixka bat aisialdian ahalik eta euskera gehien erabiltzen duten guneak eta lekuak eta personak eta topatzea, ez. Amaia, hemen gaudela galderatxo bat. Ba al dakizu Jose Mari Iparragirrek euskarari buruzko bertso batzuk ere eginak dituela? Ah, bai? Bai. Iparragirrek Gernikako arbolari kantatu zion, baina foruen inguruko kezkaz gain, zenbait bertsotan euskararekiko kezka eta maitasuna ere agertu zuen. Adibide bat, Gora euskera bertsoak. Euskaldunak gerala ez bada ukatu, eta mendietara biegu partitu, euskara egiten bada baserri denetan, ondo biziko gera Euskal Herrietan. Ondo haize, baina... Bueno, Aitor, ulertu dizut, eh? Tira, hala ere, Aitor, Joxe Mari hau bitxo xamarra izango zan, ez? Kantari ona izateaz aparte. Bai, nik entzun daukatenez, Urretxuko artxiberok esaten du, baserritarren artean ez zeukela oso ospe onik. Ta are gehiago, Zumarran, behintzat amona batzuei txikia zirela, lokartzeko gogorik ez eta lokartarazteko esaten omen zieten, segi lotara bestela Iparragirre etorriko da. Bai, zea, aizu Aitor, eta hemen jendea noiz hasi zen euskeraren egoeraren inguruan kezkatzen? Hor udaletxetan dauden aktetatik eta behintzat ikusten da hemeretzigarren mende bukaeran da hogeigarrenaren hasieran hasi zirela halako lore jokoak egiten, Zumarragan, literatur lehiaketak, arpidetzak euskerako aldizkarietara, euskal ikasketetara, egon zela mende hasieran halako loraldi bat. Horretaz gain, esan beharra dago garai hartan, udaletxeko hainbat lan egiteko euskera ezinbestekoa zela. Bai udaltzainak, idazkariak edo albaitero medikuak euskera jakin behar zuten eta ez bazekiten ez zituzten lanerako hartzen. Eta noizkoak dira ditugun daturik zaharrenak? Hor euskerari buruz behintzat, badirudi eta hala esaten dute artxibozainek ere, hemeretzigarren mendera arte inor gutxik zekiela bi herri hauetan gaztelera. Baina 19. mendean bateko trena izan zela eta besteko, hainbat mugimendu politiko eta abar, hasi omen zen egoera aldatzen. Eta bitxikeriaren bat edo izango da tartean. Bueno, bitxikeria, bakarren bat bada, baina leku bitxi batean kontatuko dizut. Bai? Ea, nora goaz? Urretxu, 1383an sortu arren, ez dago euskerazko idatzirik harik eta 1850 arte. Eta aurretik ez dago ezer euskeraz, eh? Ez, dana erromantzez edo gazteleraz idatzi behar baitzen. Eta noiz utzi zion hemen jendeak euskera transmititzeari? Noiz hasi zen euskera galtzen hemen? Bueno, ia gerra aurretik eskoletan gazteleraz egin beharra zegoen. Eta egin ezean zigorra zegoen. Eraztuna zela edo nesken kasuan baita ilea moztea ere. Horrez gain, gaztelerak bazuen prestigioa eta pixka bat dirudunak zirenek euren seme-alabak bai Burgosa edo Madrilera bidaltzen zituzten gaztelera ikas zezaten. Kontxo. Zergatik? Ba, goi mailako lanpostuetan, gaztelera ezinbestekoa zelako. Gerra ostean ordea egoera aldatu egiten da. Debekua orokortu egiten da. Euskera eremu publikotik desagertu egiten da. Horren ondorio izan daiteke ez bakarrik kaletan ez erabiltzea, baizik eta ondorengo hamarkadetan etorri ziren etorkinak, euskeraren presentzia hori ez nabaritzea. Ze urte ziren horiek? 1950ean Zumarraga Urretxun 6.500 biztanle bizi baziren, 20 urte beranduago, 1970ean 18.000 iritsi ziren. Alegia hirukoiztu. Bai, eta etorri zirenak ez ziren etorri inguruko herrietatik soilik. Eta eurak hona iritsi zirenean zer aurkitu zuten? Ba, euskera etxeetan edo landa eremuan edo azokan entzuten zen hizkuntza moduan. Eta ikasteko aukerak ere gutxi izango ziren. Noski, eskoletan gazteleraz ikasi behar zelako. Gaur egun ordea esan daiteke ia-ia egoera irauli egin dela, ezta? Bai, alde horretatik behintzat eskolei dagokienez azkenengo 30 urteetan gazteleraz egitetik guztiak euskaraz egitera pasa dira. Administrazio publikoan ere, gehiago gutxiago, baina euskaraz zerbitzatzeko aukera ere badago, eta horrek prestigioa ere eman dio. Eta horren adibide da, gaur egun etortzen diren etorkinek euskerarekiko duten jarrera. Eurek ikasten dute edo gehiago gutxiago euren seme-alabek ikas dezaten ahalegindu egiten dira. Azken urte hauetan Euskal Herriko kaleak mundu osotik etorritako bizilagun berriez bete dira. Ohitura, erlijio, janzkera eta hizkuntzen aniztasuna ikaragarri handitu da urte gutxi batzuetan. Zenbat hizkuntza hitz egiten ote dira gaur egun Urretxu eta Zumarragan? Eta nolakoa ote da euskerarekin duten harremana? Ba, konta diezagutela beraiek. Bueno, Eduardo, Jadixa, ondo esan dut, eh? Bai, ondo. Eta Lili, ea, konta iguzu, nongoak zarete? Ni Brasilkoa naiz, San Paulo. Oh, leku polita. Eta ni Marruekoskoa naiz, Kenitran, Rabat andoan. Ara. Eta ni Estados Unidosekoa naiz, New York. New York, hori herri txiki bat da, eh? Bai. Eta ze hizkuntza hitz egiten dituzue, zenbat hizkuntza dago? Ba, ingelesa, erdera, griego, frantsesa. Eta Griegoa ere bai, eh? Bai, nire eta griego. Ara. Eta euskaraz pixka bat. Aha. Eta zu, Jadixa? Eta nik lehenengo arabe eta frantsesa, pixka bat ingeles, erdera eta pixka bat euskeraz. Bueno, pixka bat baino gehiago, Bai. eh? Nik portugesa, erdera, frantsesa pixka bat eta euskera pixka bat. Eta zergatik ari zarete euskara ikasten? Lanean, lagunak eta por vivir aquí, aprender. Seme alabak lagundu, ikastolan eta erraxiolako, jendearekin eta dana. Ba, para conocer mejor la cultura, el pueblo. Aizu, eta badakizue ze aukera dauden hemen Urretxu Zumarragan euskara ikasteko? Ba hori, Marijo Galak. Bai, no. Hobeto. Euskaltegian? Bai, Ah, bai. bai, Ba, bai. hara noa, eh? Bueno, eskerrik asko, eh? Agur, agur, agur. Eneko, galderatxo batekin nator, ea ze aukera dauka heldu batek Urretxu Zumarragan euskara ikasteko. Aukera ugari daude. Egunero etorri nahi baldin badu euskaltegira eguneroko klaseak dauzka. Azken urte hauetan gora doan sistema da autoikaskuntzakoa. Hor ikasleak ez dauka euskaltegira etorri beharrik, etxetik ordenagailu bidez egin dezake lana, eta gero astean behin etorriko da euskaltegira hitz egitera, bere taldekideekin. Eta tutore bat izango du urte guztian zehar. Horretarako sistematiko xamarra izan behar da, ez da? Bai, oso, oso. Horretaz gain, transmisio taldeak daude, gurasoentzat, horiek ez dira etortzen egunero euskaltegira, astean bi edo hirutan, umeak eskolan dauden ordutegietan, etorkinentzat harrera ikastaro bat, ongi etorri, 10 ordukoa, pixka bat euskaltegirako bidea erakusteko, eta hainbat gauzatxo ikasteko, izenak, zenbakiak, koloreak, eta horrek ematen du bidea gero hurrengo urtean aisa ikastaroa egiteko, 60 ordukoa, hau ja, luzexeagoa eta gauza gehiago ikasten direnak. Horretaz gain, baditugu irakurle talde bat, badugu mintzalaguna ekimena, jubilatuentzako eskolak, horrelakoak. Aukera faltan ez gaude Alfabetatzea ere, bai. Aukera faltan ez gaude. Ez, ez. Beno, ba, mila esker Marijo, eta ea, klasea betetzen dituzuen. Hori da, agur, Kike. Aizue, orain arte gauza interesgarri asko ezagutu dugu. Euskeraren egoera nolakoa den ikusi dugu, historiari errepasoa eman diogu, transmisioaren garrantziaz jabetu gara, baina iruditzen zait zeozer falta zaigula. Agian garrantzitsuena. Norberak zer egin dezake euskeraren alde? Badakit, Amaiarengana itzuliko gara. Amaia. Berriro hemen? Bai, azken galderatxo bat gelditu baitzait. Ea, zer egin dezake norberak? Ba, hizkuntza kontzientzia hartu, ahal dan guztietan eginez kalean, lagun artean, lanean, administrazioan, danian. Eta etxeetan eta familietan? Ba, eredu izan, eginez, bikoteakin, lagun artean, beste gurasoekin, eta noski, euskera eta euskerarekiko maitasuna transmitituz. Bai, horrela den. Mila esker, Amaia. Hurren arte. Aizue, etorri nintzenean baino askoz ere hobeto ezagutzen zaituztet Urretxu zumarragarrak eta baita bertako euskeraren egoera ere. Baina orain etxera itzuli behar dut eta egia esan ez dakit edo Zumarragako trena hartu edo Urretxuko bidegorria edo txin, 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 txin. Edo agian ibaian barren abiatuko naiz. Bai, hoixe, aizue, ni orain banoa, baina zuek murgildu zaitezte euskeraren ibaian. Eta euskarak ea egiten duen bihotzetik ahorako bidea. Ondo izan eta hobeto bizi. Aio!